Amabiak puntu-puntuan hasi dira opil erraldoia mozten. Bilboko plaza barrira hurbildu diren guztiek euro baten truke opila txokolatearekin dastatu ahal izan dute. Dirua Bizkaian egoera zaila bizi duten 700 numeri laguntzeko izango da. Korresponsabilidadea oso garrantzitsua dela, eta gaur hemen adierazten dana da hori, korresponsabilidadea. Elkartasunaren egoeran Bilbon egiten den ekimen guztiaren artean niretzako hau da politena. Egun euritsua eta hotza, eguraldi ezin hobea opila eta txokolatea hartzeko. Baina zelako gozua dago opila, eta are gehiago jakinda zertarako dan biltzen ari dan dirua, ezta? Eta ikusten ari gara nortzuek jaten dute opila, baina nortzuek egiten dute. Lapiko Catering enpresak 3.000 zatitan banatu den opila egin du, baina aurten ere beste 500 zati ekarri dituzte bereziki zeliakoentzat eginda. Elkarte honetan gizartaratze plangintzetan daudenek lan egiten dute. Eta Bilboko alkatea hurbildu da gaurko ekitaldira, gozo zalea eta gozoei buruz asko dakiena. Yo soy muy goloso y siempre, todos los años que he venido aquí, el primero que ha tomado el chocolate he sido yo. Errege opil gozoa eta gozoagoa izango da beste askorentzat, behar izana dutenentzat, alegia.